Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Orreaga herria hurbildu gara. Hemendik, Ortzanzurieta mendia igoko dugu. 1577 metro dituen mendia. Zehazki, Orreaga eta Iratiko-Oianaren artean kokatzen da. Orbaizetako lurraldetan. Hemendik, guztira 12 kilometro egingo ditugu. Eta guztira 600 desnibel positibo aterako zaigu. Zirkularra osatuko dugu, eta hemen Orreaga herrian bukatuko dugu. Besterik gabe, gure ibilbidearekin hasiko dugu. Ortzanzurieta mendia, Nafarroako iparraldean dagoen mendia da. Iratiko-Oiana eta Orreaga artean. Tontorrak 1577 metro ditu, eta Orbaizetako lurretan kokatzen da. Gaurkoan, guztira 12 kilometro osatuko ditugu, eta gure abia puntua Orreaga izango da. 800 metroko desnibela daukagu aurretik, beraz, ibilbide luze eta gogor baten aurrean gaude. Ibainetako lepoa pasata, gure bidea dena aldapan gora izango da, Donejako bidea alderantzizko norabidean eginez. Behin lepo ederrera helduta, Aezkoako baraiara eta iparraldeko parajetaz disfrutatzeko aukera izango dugu. Zer esanik ez, behin tontorrean, parean eukiko dugun Urkulu mendia disfrutatzeko aukera ere. Bide luzea izan arren, Orbaizeta eta Orreagako txokoak ezagutzeko ateralde bikaina da. Baita, Donejako bideko zati eder bat ezagutzeko aukera ere. Gure ibilbidearekin hasi baino lehen, aipamen txiki bat egingo dugu. Hemendik Donejako bidea pasatzen da. Donejako bidea Orreagatik zubira doan etapa txiki bat da, 20 kilometro osatzen dituena. Baina guk Donejako bidea hartu baino lehen, GRA hartuko dugu, eta hemendik gure ibilbidearekin hasiko gara. Ibilbidearekin hasi eta zutabe honekin topatuko gara. Hemen, GR ezberdinak azaltzen dira. Gu, GR12 hartuko dugu, Ibaineta aldera. Baina, zirkularra denez, beste aldetik iritsiko gara gure helmugara, Orreagara. Beraz, gure ibilbidearekin hasiko dugu. Orreaga atzean utzituko dugu eta berehala pista bat hartuko dugu. Hemendik erreka txikitxo bat pasatu eta GR marka ezkerrera abiatzeko bideratuko dugu. Hemendik Ibaineta herrira hurbilduko gara.
Egunon lagunak, gaur Hortzantzurietako mendira hurbildu gara. Hementxe bada Orreaga eta Auritzen bitarteko mendia. Hemendikan bista ikaragarria daukagu eta ibainetako gainatik izango litzateke Hortzantzurieta mendira igotzeko aukera paregabea. Gainera gaur sekulako eguraldia daukagu, haitzerik ez, oskarbi, eta gomendatzen dizuegu, holako egun batean hurbiltzea, ze hementxe askotan behe-lainoa eta haize zaparrada ikaragarria egoten ohi da. Esan bezala, gaur saiatuko gara hementxe Hortzantzurietaren eremuan aurki ditzakegun ekosistema ezberdinak zuenganatzen, eta bertatik ikusi daitezken bai animalia zein landare pixkat zuei erakustear emateko. Esan bezala, hasiko gara, ongi etorriak. Hortzantzurietako eremuan herrixka batzuk eta aurki ditzakegu. Auritz, Herria, Orreaga, Garralda inguruan dago, eta Luzaideko herria eta bailara ere. Azken hau, Luzaideko bailara, bada inbutu formako forma bitxia duen bailara. Hementxe, Hortzantzurietaren mendi magalen hurbil, badaude beste bi mendate direla Linduz eta Trona, bailara hau inguratzen dutenak. Hementxe, urteak eta urteak eman dira, batez ere bai gizakiok, bai beste espezie batzu, zein hegazti, non intsektu, pirinioak igarotzeko leku naturala. Hemendikan, Nafar gobernuak ikerketa bat egiten du, hegazti migratzailea honen inguruan, eta uztailaren 15-tik azaroaren 15 bitarte, ornitologoak daude hemen 80-90 espezie inguru zenbatzen dituztelarik urtero. Leku oso aproposa da hegaztien maitalentzat, pixkat bistaz disfrutatzeko, zein Europa mailan ikus daitezken espezie berezi asko eta asko eta zenbaki oso importanteekin. Aukeratzen baduzue hego haizekoko egunak eta egun gardenak gaurkoa bezalaxe, segurazki disfrutatzeko aukera paregabea aurkituko duzuela. Gainera badago hemen beti jendea pasatzen diren espezieak esplikatzeko prest. Gaur, Bizkarreta Gerendiain herrian gaude, herri hau Erroi Barran kokatuta dago, Erroko udalerrian, eta hemen aurkitzen ditugu hainbat baserri, hainbat etxe, 17-18 mendekoak. Hemendik ere, Doneiauko bidea pasatzen denez, erromes pila bat hemendik pasatzen dira. Baita aurkitzen dugu hemen herri hontan Erdi Aroko eliz bat, naiz eta bai eliza eta bai herria konbentzio gerran, 1783an, frantsesak erabat kiskali zuten, erre zuten, eta
gero berritu izan zuten, nahiz eta hemengo harriak, hemengo ateetan ikusten ditugun datak, erran bezala gehienak 17 eta 18. mendekoak dira. Gerendiain herriak, edo Bizkarreta Gerendiain herriak, gaur egun 101 biztanle ditu. Kontutan izanta, Doneiako bidea hemendik pasatzen dela, eta gainera baita Pirineoetan gaudela, hau da, hemen inguruan baitugu hainbat mendi eta hainbat leku ospe handikoak, Orreaga eta bar, herri hontan, nekazal eremuan gaudenez, baita landaetxe pila bat aurkitzen ditugu, baita Erromesendako aterpetxea, eta baita ere Sorogaineko azienda bazkalekuan aterpe bat aurkitzen dugu. Ibañeta portura heldu gara, 1054 metrotara dagoena. Hemen Karlomagno monumentua daukagu, baina gu gure GR ibilbidearekin jarraituko dugu. Hemendik kilometro batzuetara Lepo Eder daukagu. Eta horretarako Azpegiko GR garraituko dugu. Hemen goian adierazten duen bezala. Hemendik eskuinera hartu eta Lepo Eder eta ondoren tontorrera abiatuko gara. Bagoaz. Beno, Ibañeta Lepotik hasi dugu moldan gora, eta Ibañetan 1054 metrotara gauden, eta oraintxe bertan Iralepora heldu gara, eta 1282 metrotara aurkitzen gara. Hemen atzean Orreaga herria daukagu, ikusten dugu hemendik bertatik. Oraintxe bertan 300 metro desnivel positibo daramagu gutxi gora bera Orreagatik, eta han atzean Ibañetako lepoa guzten dugu. Hemendik Lepo Ederrera kilometro erdia besterik ez zaigu falta, eta gogokin ja Kristomalde egotzen hasi garelako. Hemen atzean basoa edo zuaitzen artean ibili gala, eta pista hartuta eta bide zidorren artean Leporaino heldu gara. Jarraituko dugu gure maldarekin. Lepo Eder Lepora iritsi gara, 1418 metrotara dago. Eta egia esan, betikan Ibañetatik Lepo Ederrera oso gogorra egin zaigu. Oso maldatsua da eta poliki-poliki hartu behar izan dugu geldiun etxoren bat egiten ere. Behin hemen Lepo Eder zatitxo txiki bat geratzen zaigu, goiko bistak eta ikuspegiak ikusteko. Gogoak ditugu irusteko. Baina momentuz, oraindik ere, Azpegi GR jarraituko dugu. Lepo Eder lepoan jarraitzen dugu, eta hemen aipamen txiki bat egingo dugu. Hemendik Donejakue bidea pasatzen da,
eta askotan lainoa sartzen denean askok ibilbidea galtzen dute. Horregatik hemen larrialdi komunikazio gune bat dago. Eta kasu horietan hemen botoiari eman eta irratidei bat ematen da. Behin, Lepo Eder lepoan gaudela, hemendik Done Jakue bidea etorriko da. Guk eskuineko bidea hartuko dugu, errepidea edo pista hartzen duena. Hor aurrean ikusten dugu GR-a bukatzen dela. Hau da, guk ez dugu GR-rik jarraituko. Hemendik Hortzantzubietara pista jarraituko dugu. Bueno, esan bezala, hemen ikerketa bat egiten ari da Nafar Gobernuak, eta hemen aurkitzen ditugu lana egiten ari den ornitologoak. Zergatik egiten da hemendik ikerketa hau? Ba, justu bailara honek, Uzaireko bailara, Hortzantzubietaren parean, bada inbutu formako bailara bat, eta garrantzi handia dauka ere itsasoaren hurbiltasuna. Pirinioak hemen, altuera, ez da Pirinio zentraleko altua bezala, hemen 1200 metrotan gaude inguru, eta hementxe hegaztiek aurkitzen dute leku aproposa Pirinioak zeharkatzeko. Askotan, behe-lainoa dago, eta orduan ezin dira hegaztia zenbatu, baina gaur bezala, badago hemen jendea fenomeno natural honetaz disfrutatzen. Orain galdetuko diogu pixka eta zer pasatu egin dan, baina esatez uztailaren 15-etik hasten dira miru beltzak pasatzen, gero abuztuara partean zapelaz listorjaliak pasatzen dira. Orain iraila bitarte arranoak, atzo eta zikoin beltzak, adibidez, atzo zenbaki oso politekin, 100 pasatu egin ziren, gero urrian usoak eta bukatzen dugu kurrillo eta ugarroi handiekin. Esan bezala, 80 espezie inguru pasatzen dira hemendikan, eta askotan oso hurbil. Beti erabiltzen dira optika, bai prismatikoa zein teleskopioa, ze ikus dezakezuen pista oso zabala da, eta apurka bihurtzen ari da ekoturismoaren pixkat oinarri. Guk badugu naturaren fenomenoak hementxe, Nafarroaren iparraldean, eta zergatik ez esplotatu dezakegu pixkat ezagutza hori, ze hegazti pasatzen diren, eta adibidez elkartu gara orain Suediako talde batekin, atzo Frantziako beste enpresa batekin, edota Holandako turistak etortzen dira, eta baita ere Euskadiko pertsonak ere pixkat gustukoa daukaten hegaztien edertasun hori pixkat disfrutatzeko. Haiek jarraituko dira pasatzen, eta zergatik ezin dugu haietaz disfrutatu. Gonbidatu zaudete honaino etortzeko. Bueno, orain Linduseko mendatean aurkitzen gara. Mendate bat non hegaztien pasea ikaragarria den, data hauetan. Bere izaera geografikoa dela eta hegaztien pase handia dago. Batez ere data hauetan orain iraila erdialdean edo. Orain hegazti barietate izugarri handia dugu. Adibidez, zingira mirotzak, mirotz urdinak, zapelaz listorialeak, milaka pasatzen direla, azken hauek. Arrano arrantzaleak, sugezaleak ere bai. Eta zikoinak, bai txuriak, bai beltzak. Azken hauek dira
espezie nahiko bitxia. Eta azken finean, Europa iparraldetik migratzen datozen espezie gehienak hemen biltzen dira, inbutu hontan, eta hemendik zeharkatzen dute Pirinioa. Hemen dugu Alfredo Irazeburu, Sorogaingo aterpetxearen arduraduna, ezta? Egunon. Egunon. Orduan, hemen Sorogainen daukagu aterpe hau, ez aterpe bakarri baizik eta baita hemen baita jatetxea, ostatua, eta orduan hemen gaude Sorogaingo lepotik oso hurbil, eta egiarran parajea ikaragarri ederra da. Bai, ederra. Naiz eta, gaur egun nahiko bitxo daukagu eta baita lainopean, baina, hala ere, badauka bere xarma, ezta? Eta orduan hemen, aterpean, ze jende etortzen da adibidez, Sorogain, historikoki, beti, lotuta egon da, abeltzaintzarekin, unatek hartzen zituzten, inguruko barridiak ekartzen dituzten bere hazienda, bere behiak, baina gaur egun nekazaritza, gero eta gutxiago, baina bai lekua ospe handia dauka mendizaleen artean, ezta? Bai, hemendik pasatzen da GR11, eta asteburutan ere jende asko etortzen da paseatzera hemendik, ingurutik. Eta orduan, honat etortzen dira, mendira, hemengo inguruko mendiek ezagutzera, eta noski baita bazkaltzera, edo gosaltzera, edo jazuzenean gaua pasatzera. Bai, denetarik, bai. Eta nortzuk etortzen dira, nongoak dira, hemen bertakoak, Bai, gehienak etortzen direnak asteburutan, Iruñeko jendea edo, eta bai, Iruñeko jendea eta gehienak, eta gero GR11 ere, estrangero asko, kanpotar asko etortzen dira, udan ja. Eta gero, bazkaltzeko, hemen ze bazkari motak eta egiten dituzen, betiko bazkaria edo, etxeko bazkaria edo. Menua egiten dugu bakarrik aurretik abisatzen, eta arrautzen bat edo jateko hori ez dago arazorik. Orduan, gosaltzeko, inolako arazori gabe, edo bazkaltzeko, plater kombinatuak ez da, arrautzak eta txistorra eta bar, eta gero berriz, bazkaltzeko erreserbak egin behar dira. Hori da. Eta zenbat gela baituzu hemen, lo egiteko? Dira 10 gela, 2 pertsonentzako, 12 pertsonentzako. Hau da, baituzue, adibidez, GR11 eta egiten dituztenak, igual bikoteak edo pertsona bakarrak etortzen direnak, eta gero berriz baita taldeak. Hori da. Eta gero hementxe, GR11az gain, baude baita hainbat ibilbide, ezta? Bai, zirkular batzuk egin aldituzu, eta GR11 eta GR12 kombinatzen, eta, hori. Eta inguruen zen mendiek aurkitzen ditugu? Ekialdean daude hor mendi batzuk Auritz eta Sorogainen artean, mendi handi, menditxuri, txasperro, eta gero mendebaldean adi, handiena da, bai. Adi, gaina berez, adi baita, baita ere, ontuan daukagu, bai Baztango ibarra, Baztango baiara, baita hementxe bertan hemen Erro ibarra, eta naski baita baztandarrak gutxinez garai batean beren haziendak eta ekartzen zituzten aditik, ezta, Gartzaingoak eta gaur egun hazienda gutxi, ezta, hemen Baztango hazienda ez da etortzen, nik ez dut entzun. Bai, garai batean, Gartzaingo herria eta hurbil dagoenez,
Ez errepidez. Errepidez egiarran bidea arraspoita da, baino bai azkenean kilometro pila dira, eta berriz hemengo mendiak zeharkatzen badituzu, ia bertan gaude ez da. Eta naski, Gartzaindik eta Aditik solo gainera, oraindik ere, hor Gerrameka hortik naski pasatzen da. Eta gainera baita baditugu naski alde batetik hemengo ondare naturala, hau naski naturgune babestua dago, ezta? Bai. Eta bestaldetik baita megalituak, ezta? Bai, badago ibilbide bat, Sorogain ingurutik eta dolmen eta kroles batzuk daude. Bai. Eta hori ere, megalituak ere jendea erakartzen dute? Bai, baina ez dago oso ongi markatuta, orain dela ez dakit 10 urte edo markatu zen, eta ez dago oso ongi markatuta eta jendea, eta gainera megalitoak ikustera etortzen den jendea, ez dakit igual behar du jakintza, ez? Jakin behar dute zehazki, igual megalitoak ezagutzen ez dituenak, igual kusko ditu olako harri batzuk, eta igual edo... Ez dio ematen garrantzirik edo. Eta baita, iparraldetik oso hurbil gaude, ezta? Bai, Urepelera 12 kilometro dago. 12 kilometro. Urepel, izanen zen lehenbizko herria. Hori da. Eta iparraldekoak baita onatik hurbiltzen dira? Bai, abeltzainak, gehienak, baina, gero, asteburutan eta, iparraldeko jendea etortzen dara, bai. Eta egun pasa. Bai. Eta zuretzat zer da hemen inguruko leku politena edo hemengo ezaugarri ederrena? Niri gehien gustatzen zaidan lekua da Txasperro. Da mendi bat hor Gerramaika hortik pasatzen da, eta ez dakit zergatik, baina niretzako da leku polit bat. Berez, zu hemen sortu zinen? Ez, ni Iruñakoa naiz. Iruñakoa? Iruñendokoa, Burladakoa naiz. Eta orduan, natura maite duzu, eta erabaki zen, naski zu eta zure bikotia eta erabaki zinuten unat etortzea, eta orduan aterpe hontaz arduratzea. Bai, abentura berri bat. Eta zer moduz? Ongi, 3 urte daramagu eta ongi. Pozik gaude. Batre, orduan gonbidatuko ditugu denei unat etortzera, eta hemengo inguru ederrak ezagutzera, eta noski baita bazkaldu nahi badute, aski dute reserbatzea. Edo nahi badute hemengo saldu arrautza txistorrakin eta hola, baita ere hemen daukate aukera. Oso ongi, gonbidatuta zaudete. Mila esker, Alfredo. Zuri. Jarraituko dugu orduan ja hemengo inguruak ezagutzen. Erki, hau non pasa. Bai, berdin. Iritsi gara, Hortzantzuri eta Tontorrera. 1570 metro dituen mendia. Eta egia esan ikuspegiak ikaragarrizkoak dira. Elomendi mendia ikusten dugu, Izaga ere bai, eta Pirinioak ere aurrez aurre ditugu. Azken txampa nahiko maldatxua izan da, hori bai dena pistan zehar izan da. Hemen atzean ere bai, aberekin elkartu gara, eta euliz josita dago guztia. Beno, atsedena hartu eta berehala, beranzko bidean abiatuko gara. Beno lagunok, ikuspegi hauetaz disfrutatu eta gero, beranzko ibilbidea hartuko dugu. Gogoratu, bidean zehar ez dagoela apenas itzalik. Pasatu dugu zatitxo bat zuhaitzak zituena, baina beste guztia landa da, eta gogor ematen du guztiak. Beraz, eguzkitako krema motxilara sartu. Beste gomendio txiki bat, bidean barna ez dago iturririk. Beraz, bete ondo kantinplora eta sartu gura. Bagoaz, bera.
Beranzko bidea hartu dugu eta berriz ere lepora iritsi gara. Hemendik beraka metro batzuetara bidegurutze batera helduko gara. Eta lehen eskuinetik igo garenez, orain ezkerrera bideratuko dugu gure ibilbidea. Hemen ikusten duzuenez, jende ugarirekin elkartzen gara, Donejako bidea baita. Bagoaz bidegurutzera. Iritsi gara, orain Lepo Ederren aipatu dizuedan bidegurutzera. Lehen eskuineko partetik igo gara. Orain gure bidea ezkerreko aldetik izango da. Hemengo bidea motzagoa da, distantzia gutxiago dauka, baina aldapa bortitzagoa. Dena den, ordu batean Orreagan egongo gara. Helmugara heldu gara, Orreaga herrira. Gaurkoan 12 kilometro atera zaizkigu, 0 metro desnivel positibo edukiz. Ibañeta arte, Zuhaitzen artean ibili gara, eta Ibañetatik Lepo Eder arte, dena landa batean sartu gara, eta hor eguzkia gogor eman du. Hortik aurrera, mendira 300 metro desnivel daukagu gutxi gora bera, eta nahiko lasaia da. Bueltan, baso artean ibili gara. Zuhaitzen artean, oso polita da ibilbidea, oso gomendagarria, bai familientzat, bai lagunentzat, hori bai, gogorra iruditu zaigu, baita maldatsua ere bai. Besterik gabe, bukatu dugu gaurko ibilbidea, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bueno, Orreagatik Oztantzurietara igotzen garenean, azkeneko lepoa, Lepo Ederreko lepoa da. Hementxe, baiara hontan, hemen atzekaldean ikus dezakegu nola jaisten den Donibane Garazi eta Orreagako bitarteko Donejoakeko bidea. Hementxe, udaberrian eta udan eta zelako giro aparta dago. Peregrino desente pasatzen dire, herrialde askotakoak, eta justo Oztantzurietaren alboan dagoen lepoa da. Orain, irekita dago, baina ibilbide hau neguan, azken urteetan ja itxita geratzen da. Donibane Garazitik ona, desnivel handia eta luzaroko ibilbidea dagoenez, hemen behan Lepo Ederreko lepoko bidea ja Orreagara beruntz egiten duenean, hemen justo ipar mendebaldeko haizeek bai elurra, bai izotza egun desentetan egoteko arriskua dago. Beraz, neguan izten da, baina orain udaren bukaeran, esan bezala sekulako giroa dago. Hasi garenetik pasatzen gara pagadi oso ongi konserbaturik dagoen baso batzuetatik, eta apurka-apurka, Asto Bizkarreko magaletatik gora egiten dugu Larre Berdeetatik, Oztantzurietaraino. Iaia 1500 metroko altuera duen mendi eta bista ikaragarria dagoen lekua alegia.
Bueno, hemen Hortzantzuretatik sekulako bista ikusi dezakegu. Badaukagu pixkat neolitikotik ona mantendu izan diren larreak, hemendikan, txirtak, negu txirtak eta mendietako txirtak entzuteko aukera daukagu. Eta daukagun gaurko bistarekin ingurumenean ikusten dira harrapakari desente eta zenbait zikoinen talde. Hortikan pasatzen ari dira zikoin beltzen 40 aleko talde bat, eta atzekaldean beste zikoin txuriko beste 50 ale. Esaterako hemen Piriniotan eta Nafarroaren Piriniotan dakan garrantzia hauetako zenbait alde ikusteko, pentsa ezazu agian zenbait herrialdeetako zikoin beltzetako populazioa izan daitekeela. Bai. Eta bestalde, hemen atzekaldean ikusten dugun tramankulu hori edo, bada antena bat, orain dela urte batzuk Nafar gobernua jarri zuela, ze larrialdietarako abisua ematen duen seinalea hor paratu egin zen. Ikusten zen, pixkat hemen ja, Donejekoko bideko ibiltariak pasatzen ziren momentuan, hemen ja nahiko nekaturik etortzen zirela, eta oraindikan horregako jaitsiera gelditzen zaie. Nahiko bortitza da, nahiko maldatxua, eta adostu zen pixkat larrialdietarako infrastruktura hau, egitura hau hemen paratzea pixkat abisoa emateko eta laguntza eske lehin etorri ahal izateko. Bueno, Hortzantzurietako magaletan aurki dezakegu Orreagarren ondoan Basajaun berroko basoa. Ibainetako bide zaharra eta Basajaun berroko basoa bat egiten dute pixkat Lepo Ederreko gainetako basoan. Hementxe bat egiten dute bai Pirinioetatik etortzen diren peregrinoak, zein hegaztiak, non intsektuak. Leku oso polita da bisitatzeko eta freskotasuna bilatzeko udaren hilabete idorretan. Edonor paseatu daiteke Basajaun berroko basoatik eta baliteke agian Basajaunen oihuak edo aztarnak ikustea, txikitxoekin etortzeko aukera paregabea da. Eta oneraino gaurko saioa, hemen Hortzantzurietako magaletan eta bailaretan aurki ditzakegun bioaniztasuna, ekosistemak eta aukera paregabea da hilabetean edo urtean 4 hilabetero pixkat hemendikan Europa mailatik bisitatzen dizkiguten txoriak, hainbat espezietakoak bisitatu ahal izateko. Espero dugu saioa gustatu izana eta hurrengo batera arte. Mila esker! Berriki, zonaldean, parke mikologikoa sortu dute, jende pila bat etortzen denez, iperretxikoak, ondjoak eta bilatzera eta hartzera, eta kontutan izanta ze nolako arrakasta izan duen baita Ultzaman parke mikologikoa, hemen daukagu parke mikologikoaren bulegoa, onat etorri behar da jendea, ondjoak eta perretxikoak hartzeko baimenak hartzera.
Eta hementxe, Sorogehingo aterpean bukatzen dugu gaurko saioa. Beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.